Nortzuk hartzen dute parte gaur? Gaur die, 3 elkarte, 2 errenderiko horreletakoa, Ondarra eta Niesen. Eta 3. da Oiartzuarra, Aldeguna. Eta ze plater prestatuko digute? Platera Ondarra iten du morcilla con frutos secos, horquilla lehorrakin. Niesen osobuko a la naranja. Eta Aldeguna bakailu bizkarrakin, sagardo saltza eta konpotarekin. Ze paie etorriko dira gaur? Gaur 4 epaile die, bat Fermin Perez eta Andoni Gaztelumendi. Fermin da sukaldaria profesionala. Eta Andoni Gaztelumendi da jatetxea Kaskazuri Oiartzungoa, hoi fijua die. Eta gero etortzen die beste 2, hemen apuntatua dugu. Bat da Jose Txolizarreta, sukaldaritza ETB-en eta hori ateatzen dela. Eta bestia da restaurante Mugari, Javier Bergan. Eta beste egunetan eta? Beste egunetan etortzen die Andoni Gaztelumendi eta Fermin Perez hoi fijo die. Baina bilar, Elena Arzak eta Bernardo Beltrán leku zarrekoa. Eta beste egunean Pello García Amiano, da kritiko gastronomo, eta Josan Calvo, Zeruko tabernakoa 3. gelditu zala pintxuan Donostian. Maria Sote, Arraposti, Santa Eliza. Zertan datza erakusketaren garrantzia zuretzat, Jokin? Bueno, aurten da 23 edizioa. Eta gero da, edizioa bakoitza elkartea egiten du libre be janaria. Batzuek igual egiten dute arraia, bestia egiten dute aragila, ez dakit, eozein gauza, libre da edizioa.